Ane! Uste dut normala dela zure lehenengo egunean pixkat urduri egotea. Segurenik dena ondo joango da. Ez daukat esperientzia handirik eskolan, baina segurenik ondo joango da. Ondo baino beto, ziur horrela izango dela. Seguru nago, urte batzuetan atzeratuta nabil, baina ez da baikorra izateari uzteko arrazoia. Eskolan hobetu bakarrik egin dezaket. Zerbait ondo hasten bada, ondo joango da. Pisari gabe, mesedez. Atsegina izango da lagun berriak edukitzea, baina zaila izango da leku bat egitea. Izan ere, denek ezagutzen dute betidanik. Eskolara jatea nire bizitzako ametsa da. Zer atera liteke gaizki? Ene. Mesedez, ez dadila seinale txar bat izan. Ai, ene, ane, 11 aldiz esan dizun mantxago hiltzeko. Nik konponduko dut. Barkatu, Marilla. Gaur ondo joango beharko litzaizuke. Zu gozea baina azkarragoa zara. Nire buruak ez nauk kezkatzen. Uste dut oso ondo dabilela. Eta zortearekin leiztiz iritsiko naiz nire ikaskideen mailara. Horrek ez nauk kezkatzen. Badakizu ezer kezkatzen dauen, nire kezka handiena. Ziur Laster esango diguzula. Ile nazkagarri hau da. Ile gorri madarikatu, gorrotagarri, zatar hau da. Ane Schiller Kubers, proposatzen beste ikizka gauz, garrantzitsuago bilatzeko. Eta nire gorroto ditut, eta pentsatzen duen eskamutilen gustoko izango nintzatekela polita izango banitz. Tuntukeria, dudari gabe horroputza zera. Arroxa bat polita ez balitz inorez litateke geldituko usaintzen. Gainera, ezin naiz arroputza eta itsusia izan. Utzi tuntukeriak. Eskolan ondo ibiliko zara. Kesatzari uzten badiazu eta indartsuagoa egiten bazara.